aberastasun eta fortuna hundien zergaren gaineko ezaugarri batzuk adierazina ditugu, irarik alik eta ulerter zenean, eta konparatu nahi dugu proposatzen dugun zerga berria orain arte indarrean egon den ondarearen zergarekin. Orain arte indarrean egon den ondarearen gaineko zerga oso zaharra da, 1969koa da. Eta oso zaharkitua gelditu daia, iesbide asko ditu, eta arrazoi horregatik, behin baino gehiagotan, da leku askotan, ezabatu ere izan da. Gainera, aberats gehienek, eskudo fiskala edo deitzen dena erabili oizuten, gutxiago ordaintzeko. Horren arabera, errenta eta ondare zergak biak batuta, ezin zuten ordaindu urtean lortutako errentaren 160%-a baino gehiago. Eta gehienetan urtean lortutako errentak baxuak izatea komeni zitzaien aberatsei. Horren bila egiten zituzten beraien plangintza fiskalak. Zerga berriak aldiz, aberastasuna eta fortuna haundiak zergapetu nahi ditu, baina beti ere muga batetik gora, 1.000.000 eurotik gorako aberastasunak bakarrik zergapetzen ditu. Eta tipoak jeitsi arren, lehen tiporik haundiena 2.5% zen, orain 1% izango da, tipoak jeitsi arren, iesbideak kentzean, diru bilketa 20% inguru gehitzea estimatzen da. Zerga berria lantzeko, Europako iparraldeko ereduak jarraitu dira, batez ere Norvegia, Islandia eta hemen gertuago Frantziko ereduak ere bai. Azkenean, Europako zerga moderno eta justuenetako bat lortu dugula uste dugu. Eta helburua bete dugulakoan gaude. Batetik, zerga sistemaren ekitatearen bidean aurrera pauso haundia eman da, aberatsek erabilio izituzten iesbideak ezabatu egiten dira, eta zaharkitutako zerga baten ordez, zerga modernoa eta aurrerakoia ezarri nahi da. Bide batez, dirubilketa gehituko da, eta hori oso ondo etorriko da sektore publikoaren baliabideak ugaltzeko. Orain adibide batean ikusiko dugu zenbakiak eginez zerga berria eta zarrak ze emaitza ematen dituzten bi zergadun edo pertsonen kasu zehatzak xehetasunekin ikusiz. Esan dugun bezala, aberastasun eta fortuna handien zerga 1.000.000 batetik gorako ondarea dutenei bakarrik aplikatuko zaie. Beraz, lehenengo kasuan, jodezagun pertsona batek urteko errentak 50.000 euro direla. Eta horrez gain, etxe bizitza bat daukala 200.000 euron baloratua. Eta beste ondaru batzuk dituela, akzioak, edo baloreak, edo fondoak, edo nahi dena, beste 1.000.000 eurokoan. Aztertuko dugu, pertsona honek, baldintza horietan, ze ordainduko duen pertsona fisikoen errentaren zergaren gainean, eta ondare zerga zaharrarekin eta berriarekin. Lehenik, pertsona fisikoen zergarek dagokionez, bere oinarri ezargarria irabazten dituen 50.000 euro hauek izango dira. Diru sarrera horiei dagokien tipo marginala 40%-a da. Beraz, ordaindu beharko duen kuota izango da 14.845,60 euro. Pertsona fisikoen errentaren zergaren gatik. Aldiz, bere ondarea 1.000.000 eta 200.000 izanik, minimo dagoen esentzio hortatik gorago dago, beraz, ondare zerga ere ordaindu egin beharko luke. Ondare zerga zaharrean, bere oinarri ezaugarria izango da 1.000.000 gehi 200.000, 1.000.000 eta 200.000. Baina, esentzio bat dauka, etxe bizitzarena 200.000, gehi esentzio orokor bat 700.000. Beraz, zergatik kanpo edo salbuetxiak geldituko dira 900.000. Eta ordaindu beharko dun kuota 700 euro besterik ez da.
Kaso hontan, eskudo fiskala ez dauka erabili beharrik, zero da, beraz, egingo dun ordainketa erreala 700 euro izango litzateke. Ondare zergarengatik. Gehi, aipatu dugun bezala, persona fisikoen zergarengatik beste 14.000. Aldiz, zerga zarraren ordez, zerga berria, hau da, aberastasun eta fortuna handien zerga, edo gazteleraz, imposto sobre la riqueza y grandes fortunas aplikatuko bagenu, kasu honetan ere, oinarri ezargarria berdina litzateke, base imponible delakoa, 1.000.000 eta 200.000, esentzioare berdina litzateke, 900.000, baina kuota tipo berriakin zertxo baita altuago litzateke, 750 euro. Eskudo fiskalik ez dauka, eta ordaindu berrekoa beraz, 750 euro izango litzateke. Ikusten dugun bezala, diferentzia, zerga berria aplikatuta, ken zerga zaharra, 50 euro. Izango da zergadun honentzat, eta hori, porzentaietan edo ehunekotan, 107,14 da. Orain, ikus ezagun beste bigarren zergadun bat. Errenta altuagoak dituna eta ondare handiagoa dituna. Kasu honetan, pentsatuko dugu, bere urteko errenta 125.000 euro dela. Etxe bizitza badauka, baina askoz balio handiagokoa, 500.000 eurokoa. Eta gainera, hortaz aparte, ondare gehiago ere badauka, eta kasu honetan 6.000.000 adibidez. Pertsona fisikoen errenta zergan, urtean irabazten duen errentaren gatik ordaindu beharko du, beraz, oinarri ezaugarria edo base imponiblea 125.000 euroko izango da, tipo marginala altuagoa da, IRPF zerga progresiboa izatean, kasu honetan tipo marginala 147 izango da, eta ordaintzea ateratzen zaion kuota 248.247,10. Persona fisikoen errenta zergaren gatik. Ondare zerga zaharra aplikatuko balitzaio, kasu honetan, bere oinarri ezargarria 6.000.000 gehi 500.000, 6.500.000 litzateke, 6.500.000 euro, esentzioa haundiagoa da kasu honetan, 300.000 etxe bizitzaren gatik eta 700.000 eurokorra 1.000.000 bat salbuetxia edo esento egongo litzateke, eta berez dagokion kuota aplikatuta 70.000 eta 100 euro izango litzateke. Baina, kasu honetan eskudo aplikatzen du. Hau da, errenta zergaren gatik ordaindu behar duena, gehi patrimonion gatik ordaindu behar duena, ezin da izan bere errentaren 160 baino gehiago. Urdun, kasu honetan eskudoa aplikatzearen ondorioz, honek ies egiten du 43.347 eurotan. Eta benetan ordainduko duen ondare zerga zaharra izango da 26.743 euro. Hori ondare zerga zaharrarekin. Ikus dezagun pertsona horre berak, araudi berriarekin da zerga berriarekin, ze ordaindu beharko luken. Oinarri ezargarria, base imponible delakoa, berdina izaten jarraituko luke, hau da, 6.000.000 eta 500.000, esentzioa 1.000.000 bat berdin jarraituko luke, ateratzen zaion kuota, hasera batean,
aurreko baino txikiago izango da tipoak bajuagok direlako, beraz kuota kasu honetan 42.000 eta 500 euro izango da, baina eskudo fiskalik ez dago. Beraz, ordaindu behar duena, benetan, izango da 42.000 eta 500 euro. Diferentzia sistema batetik bestera, 26.000 ordaindu edo 42.000 eta 500 ordaindu, diferentzia 15.000, 747 euro gehiago ordaindu beharko ditu zerga berriarekin, zarrarekin baino. Eta hori, ehunekotan, 148,86 da. Ikusten dan bezala, zerga berriak gehiago ordainaraziko die aberas guztiei, baina aberas koskorrai edo hainbesteko aberastasuna ez dutenei diferentzia ez da hainbestekoa, aldiz zenbait eta aberatsago izan, ordun eta diferentzia handiagoak ordaindu beharko da. Benetan egin nahi dana da, aberats handiak ordaindu dezatela dagokien neurrian inolako ihesbiderik gabe.